Jakitingo duzuen bezala, aurreko astean abiatu zen Glasgow-n COP26 goi bilera, berez klima aldaketari buruzko nazio batuek egiten duten goi bilera da. Iaz egin beharrekoa zen, baina jakingo duzuen bezala COVID-19ko pandemiak atzeratu egin du urte betez. Egun hauetan negoziazioetan ari dira herrialdeak, polemika ere badago, hain zuzen ere, txertatu ezin izan duen hegoalde globaleko ordezkari asko ezin izango direlako Glasgow-n egon, eta horrek kezka eta ezinegona sortu du. Datorren astean ni neu berriak bialduko nau Glasgow-ra, eta han jarraituko dugu zuzenean negoziazioa zertan diren. Izan ere, badakizute egun hauetan hainbat iragarpen egin direla, estatuek erabili dute euren agenda pixka bat agertzeko, hor hitz on asko azaldu dira, bestea beste deforestazioari aurre egiteko konpromiso hartu dute, 2030-etik aurrera ez dela deforestazioa handiagoa izango, ikatza ere erabiltzeko mugak ere jarrizkiote euren buruari hainbat herrialdek, baina Parisko hitzarmenaren inguruan oraindik ez dira negoziazioen berri jakin. Badakizutenez, hor daude oraindik lotzeko kontu garrantzitsuak, bestea beste ze gertatuko den karbono merkatuarekin, bestea beste ze gertatuko den hegoalde globaleko herrialdei agindu zaien 1.000 milioi dolarreko funts horrekin ze gertatu den, oraindikan osatu gabe baitago. Eta handikan, datorren astean, kroniken bidez, bideoen bidez eta elkarrizketen bidez, jakinaraziko dizuegu ze gertatzen ari den eta nola bukatzen den Glasgow-ko COP26 goi bilera. Handik ikusiko gara eta laizter arte. Aio!